Bueno, amaitzeko amalaugarren ariketarekin egingo dugu. Berri usatiki batzu ditugu, eta izendatzailea desagertarazteko, ekuazioaren atal biak, bider izendatzailean MKT egin behar dugu. Orduan, MKT kalkulatuko dugu, kasu honetan, 2, 4, 3 eta 6 artean, da, 12, bale? Kasu honetan arazo baituz, ez dut uste, baina arazo baituz jakiteko 12 dala, ba, deskonposatu danak, bai, eta hartu behar ditugu, hamengo guztiak, errepikatu barik, eta agertzen diren berretzailerik handienekin. Hau da, bi berbi, bider iru, 12. Bale? Hori gara borrakot. Eta bider 12 ingo dugu ekuazio osoa. Beraz, 12 bider x gehi bat zati bi, ken 12 bider x ken bat berbi zati lau, ken 12 bider x gehi bi zati iru, gehi 12 bider x ken bi berbi zati zei, berdin 12 zati zei. Eta horren juten gara simplifikatzen. 12 zati bi, 6. Beraz, 6 bider x gehi bat. Ken 12 zati lau, 3. 3 bider x ken bat berbi. Ken 12 zati 3, 4 bider x gehi bi. Gehi 12 zati 6, 2 bider x ken bi berbi. Berdin, 2. Hori juten gara berbiak egiten, gero bidertzen, batzen dana, eta geratuko duan ekuazioa ebatziko du. 6x gehi 6, ken iru bider gogoratu hemen lehenengo berbi egin behar dugula, x karratu gehi bat ken 2x, bideak gora bereziaren formula, berezien formula parkatu, ken 4x, eta minus 4 bider mi, ken 8, gehi 2 bider x kuadro gehi 4 ken 4x berdin 2 edo ken 2 berdin 0. Hau bat egin zutuko ken 2 berdin 0 eta bestaldera pasata bia. Beraz, 6x gehi 6 ken 2x kuadro ken 2 gehi 6x ken 4x ken 8, gehi 2x kuadro, gehi 8, ken 8x ken 2, berdin 0. Zenbat x kuadro? Minus 3x kuadro, gehi 2x kuadro, minus x kuadro. Xak, 6, gehi 6 amabi, ken 4 eta ken 8, 0. Eta zenbakiak, 6, ken 3, 3, ken sortzi minus bost, bueno, sortzi minus bost, horren, 6, ken iru, iru, ken bi, bat. Gehi bat, berdin 0. Horrein, bigarren mehago ekuazionetan, ekisa behin bakarrik egazten denez, ekisa bakanduko dugu. Ne? Normalean, ba, aukera, oitu daukagu, izteko eskerraldean x-ak eta bestaldera pasatzen bakiak, baina x karratu negatibo denez, bestaldera pasatzen badugu, positibo geratzen denez. Gero, x berdin plus minus erro bat, hau da, plus minus bat. Eta, hola namaitzen dugu, ariketa hau.